Operazio teknologien inguruetan zibersegurtasuna espezializatzeko ikastaroa. Zibersegurtasuneko informatika eta industria arloetan gero eta teknikari kualifikatu gehiago behar dira. Goi mailako ziklo hauetakoren bat egin baduzu, sistema elektrotekniko eta automatizatuetako goi mailako teknikariaren titulua, automatizazioko eta robotikako goi mailako teknikari titulua, mekatronika industrialeko goi mailako teknikari titulua, telekomunikazio eta informatika sistemetako goi mailako teknikariaren titulua edo mantentze elektronikoko goi mailako teknikariaren titulua. Espezializazio ikastaro honetan, antolakunde eta azpiegitura industrialetan segurtasun estrategiak definitu eta implementatuko dituzu, zibersegurtasuneko diagnostikoak egin, urrakortasunak identifikatu eta hoiek arintzeko beharrezko neurriak ezarri, indarrean dagoen araudia eta sektoreko estandarrak aplikatuz, kalitate protokoloei, laneko arriskuen prebentzioari eta ingurumena errespetatzeari buruzkoei jarraituz. Espezializazio ikastaro hori gainditu eta ziurtagiria lortzen duten pertsonek, hainbat sektoretako erakundeetan jardun ahal izango dute, industria prozesuen segurtasuna ezarri eta bermatu behar den tokietan. Hauek dira espezializazio ikastaro honetako lanbide moduluak. Zibersegurtasuna industria proiektuetan, kontrol industrialeko sistema seguruak, industria komunikazioko sare seguruak, auzitegiko analisia zibersegurtasun industrialean, segurtasun integrala. EASO Politeknikoa da prestakuntza eskaintza hau duen Gipuzkoako ikastetxe bakarra. Miramongo eta Zuhatzuko parke teknologikoetatik gertu gaude. Bertan, informatikaren eta zibersegurtasunaren sektoreko enpresak biltzen dira, eta sektoreko enpresa eta zentro teknologikoekin koordinatuta gaude. Ziurren, EASO Politeknikoaren eskura jartzen ditugu gure baliabide teknologikoak, ikaslentzako praktikak eta formakuntzak egiteko. Sektore industrialean, informatikoan eta talde lanerako erraztasunez lan egiteko interesa baduzu, espezializazio ikastaro hau egitera animatzen zaitugu.